Urtea zeharreko 12. domeki honetan, gaurko irakurgaiak bide bat erakusten duzkue. Askotan gure bizitzan sufrimentua, atsekabea, bildurra, erroa, bakardadea, baztertu sentidu, bakaltasuna esperimentatu. Babesa bilatu eta babesik aurkitu ez. Guztia jangoikoaren gan jarri eta arriskuak, eriotza aurrez aurre izan. Gitxi asko agertzen dira gure bizitzan askotan, ekatza balitzulez erazten gaitu eta ezinbesteko izaten dugu babesa bilatzea. Bizitzako itsasoan lanean ari garala, bizi egin behar dugu ogi erabasteko izerdia botaz, askotariko egiteko ez material zein bestelako ez inguratuta. Ekatz hori areagotu egiten da. Ezin dugu menperatu eta mehatxu bihurtzen da egiten, irrikatzen eta bilatzen dugunerako. Bizitza luzea eta gogoeta asko jasoten da joven liburuan. Harrigarri da orain be, fedunarentzat ahalegina eskatzen dutzo, heldutasunerako bidean eten barik agertzen diren eragozpenei aurre egin, eta bizitza eskaintzen dituan gauza harrigarri guztiak nok bere egiteko. Baina jainkoa, non zagoz? Nor zara? Nolakoa zara? Eta jainkoak lo jarraitzen dago entzuten gaituzu? Adoratzen zaitugu? Larrialdetan jangoikoaren isiltasuna izugarria da, eta bere hitzak beste edo gehiago hunkitzen gaitu. Jainkoa gure ulermena gainditu egiten dagoen misterioa, etxako buruan sartzen, tematia izan eta horretan saiatzen badabe. Duelaren edo erdiaroko lehiaketan antzekoa dala esan geinke. Eskutatu egiten dan jainkoaren eta gure larritasunaren murgilduta dago gozonean arteko doela dala emoten dau. Jainkoa adi dago. Laguntzen eskatzen dutzugunean, fedeak beti jarri dizko aurrera guri erantzuteko konpromisoa dagoen jainkoa. Baina fedeak batzuetan isiltasuna aurkitzen dau erantzunez. Nor zara jainkoa? Bizitza galdera horik egitera garoaz. Fedearen alderdi teorikoa dala emoten dau. Astapenetan dan fedearen galdera. Berehala gauzen sakontasunera jo, eta zentzau bilatu gura dauan fedearena. Eta bada gainditu ezin geinken tartea, jainkoikoaren eta gure artean. Baina fedea bizitzara eroan, eta esperientza bihurtu geinke. Fede horren aritik, konfiantzaz bizi gara. Erantzun intelektualik bilatu barik, danok bizi geinke alderdi hau. Danok laundu geinke, eta azkenean jangoikoaren uste osoa jarri. Dan hau gure bihotz barritzea eskatzen dau. Beste aldera joateko, gauza larri ikusiko guz, baina geuri daukinu da bihotz barritzea, barri hona zabaltzeko. Aste hon izan. Izan daigula beti jauna, zure izenagazko, begirunea eta maitasuna. Ez dozu zalako zure eskutik behin ere izten, zure maitasunean sendo jarri dozu zanok. Oto izanetan jangoikoarekiko harreman sakona aurkitzen dugu. Eskatzen dut zau emon deigula, bizi gaitezen jangoikoaen izen, zoantorekiko errespetuan eta maitasunean. Hori baita gure bizitzetan benetako kristainoak izateko mekanismoa goizpestu alizateko modu bakarra. Jainkoa errespetatzea, eta lagun urkoa errespetatzea. Jainkoari deitzea eta urkoa maitatzea. Oso erraza dirudien zeo zer, baina hain erraza ez dana. Horrezagatik eskatzen dutxo jaunari, eurak zuzendu gaizan, gure bizitzak benetan arkaitzen jainkoaren maitasunaren oinarrian egon daitezan. Onartu jauna eskatzen diar dugun bake eta gorezpen sakrifizio. Garbitu eta barritu gaizala geure bizitza osoa, zuretzat opari atzein garri izan dadin. Oparen gaineko etoitzean eukaristia sakrifizioen ezaugarri, ez hain errepikanoetako bat argitzen da. Adizkitzea dala. Euskarako itoitzean bakeaz berba egiten dau. Baina nire ustez asko sakoan adaga agidizkitzea berba. Gure bizitzako une bakotzean bakea gorpusten dagoelako. Hori da bizitzeko garbikuntzak. Jangoikoari atsegin jakon sakrifizio hori izateko.
eramaten gaituen benetako laudarioa bizitzeko dugun modu bakarra. Zure semearen odolaz eta Espiritu Santoaren indarrez barriro bat ona izan dituzu zeugana. Pekatuak sakabanaturik iukasan zure seme alabak. Holan zeure herriak irutasun santoaren indarrez eta haren antzera bat eginda. Argi erakusten dutzo munduari zer dan eleiza, Kristoren gorputza eta Espiritu Santoaren egoitza, zeuri neurribako jakituriaren gorespenerako. Prefazio eleiza bateratu bitut estridiaren irudia. Izenburua ja berba egiten duzku. Eleizaen amaieraz jangoikoen irudia, alkatuta bizitzea. Uniformeak, irutasun irudia ez hiru pertsona ezberdinen egiazko jainko bakar bat. Gaur egun evangelioak ikasle guztiak txalupa batean biltzen dauz. Dardara egiten dauan txalupa batean ekatzak etzan dake, baina jainkoaren naia da gu txalupan bakar batean egotea. Bakotza bere nolakatu zenekin eta bere atkatzekin, baina Jesukristorekin odol bererosleak txalupara igota. Espirituak idatzen gaitu batzoetan, bildurra moten dikeuen naize hori. Baina gure txalupan, gure bizitzan, Jesukristoren tokirik badugu, ez da zertzar eta konpondu ezinik jasoko. Kristok emoten duzku pekatuak kendu duzkuzan grazia, San Paulok dinoen lez. Non pekatu gari izan grazia gainditu eban. Hau da Kristoren txalupan bizitzeko dugun deia. Hau da eleiza. Irutasunaren maitasun perfektuaren bateratua. Munduaren erdian beretan erakutz daigun karizmendoain anistasunean. Kristoren gorputza eta espirituaren tenplua garala. Hau baita jainkoari laudorio erakusteko dugun modu bakarra. Kristoren gorpuz santuaz eta odolbari atzuaz barritu gaituzu jauna. Egizu misterio santu honetan parte hartzeak ekarri digula giazko erospena. Eukaristia maitzean Kristoren gorpuz santuak eta bere odolak barritu gaitue. Batak elikatu eta besteak arbitu egiten gaitu. Jainkoaren grazia bizitzen saiatzuz, ospatu barri dugun hau gure bizitzan jainkoak emoten duzkun lealtasunean bizi ahal izateko eska deiogun. Aste hon bat eduki, datorren astean ikusiko gara.